Hadi. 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 Ni mila bederatziehun eta hogeita seigarren urtean jaituko esaten du. 1926 erdaraz. Eta ekainaren hogeita baten San Luis egun bat behintzat tortzen da. Da, egun hori zalako, Luis izena nahi jarri mentziren. Gauza pobrea, bizimodun pobrea da, baina gustora, konforme nahi kozinak egin da, ardikin da, txakurrekin da, bihaurrakin da, kapritxua eta nahi gustora. Horako da, gustatzen zat, da osasune. 14 urte inguruk zintzen, da hoi 84, 30 urte hartzantza. Nere hartzantza. 14 urte inguruen nituela, nere aitak eta aitonak ardizar batzuk erosi zituzten. Eta haien arkumeak ikusi nituenean asko gustatu zitzaidan. Hasi nintzen txupintzen eta zaintzen. Artean eskolan nebilen eta kito nire eskolarako gogoa. Bueno. Gue amazanak eaman etxegun eskola bat, handi ia eskola hori izan ia 14 bat urte ien itxunetan. Gue, haitxozanak eta haitxonak ardizar batzuk, zehamako bat izan martzon gainea. Ordizia eaman, orduan oinez ardik, feria, oinez ardik mordoska hartu, da saldu gehituta mordoskan bat. Eta 6-7 bat ezerre, da ardi hori ekartxo hor betiu, terreno hor betiu, eta jende hori ezautuko zuen, sobrare eta esan betxo, saldu, ardi hori saldu hartziula, ardi hori gioi salduko ziela, horrozu ziela torriz da. Gu haitezan eta behiekin da eta bende, ardi hori behientzeko larrea moztu egiten zuela gehak. Ardi gio, inezta, haitxona, gorko 6-7 bat, haitxona eta la konformau die, ardi hori gartzeako, eta ez handi gaina emango zien. Ni eta beste nahi, ne aurrokoa, biok, bola hartan, gehitzen pixka, biok ginen. Da, hala, oinez, baketu, eta udaitzena zan, dolze ego jaizea, haizea, bastant kinderren. Eta baketu zen bat, kaminon. Papera mozten, goan ahier, hebeta, diru, gau diru, tartu zen. 2000 pestakoa, 2000 pestakoa, holako gorri izaten zen. 1000 pestakoa, bola hartan, berdea, oso doktorea, berdea. Eta, hala, handi, urna, gorezio, bestat, bestate, eta jena, ue moitu zoan aitzeek eta, 2000 pesta. Hala, etxea, honea, ekarri etxea bat horria bat, eta diru bilaitu biden, diru bilau ditu. Hala, aite eta ama eta maginen diru bilain dela eta handi denbo alditxo batea.
goeti horrek, aizatzen horrek ezagutzen, motiloko bat, gizonen bat, eta feria jundie ba, ordizi horta, ferin daela eta, esan zuen, nahi pasauzitan olako hartaizken baten, diru galdu. Hori egiten, esan zuen, gu esemeek, olako da, onmeste, mila pesta, mila pestako, 4.000 pesta. Bai gala, bai, gu aito, zan horrek, eman betzio, bai geixioa, bai betzela, bestahan bat, zerbait. Diru hartuz hori emantzionen gustora, Bizkaitik karreta, 12 aldiz euskela, eta gu iman bertziula. Esan zen hori, gu iman bertziula. Horiek, ardiak, eta ala, karre, 12 aldi. Karreta betz, 12 aldi, 10 arkuma, azitzko moko, ardi hori gehintzituen. Eta lehen, 6-7 banduzken arkumakin da, eta gainea besteanak, ardi 12 aldi, beste 10 aldi, ardi motoskatxoa. Eta nire hasi nintzen, eskolatik gehiago, ikusi nonen, eskolan nien, eta kito nire eskolako gogoat. Algo baten gua mazanak esan zian, ze hartzai bili beharraldek, eta nire xilik, eta hor txardek, hor da. Aitzezan nahi esaten, aizu nion, ofizioa da baino, hartzai, Hara, esan zian, ni xirita, segi, eta txukit batai azkazala moztu, eta beste eitzat da. Hortan. Esan nekasan, nionek gehien dana, afizio hartu ardi, zeitzen zuen da, zeitzen zuen da, hortik pixkaka, nionek ikasi. Ilea mozten aurrun hasi, ilea mozten goetxan aitzazan, eta sekula, Tarde ilea mozten haitu ba, eta emakuman gora txikikin hasi da. Ardi hori banaka horiei ile baitzen, eta bueno ezin da, behatza dana minbera osola. Karri zue trapu batean, behatza biltzeko trapue. Eta, hola, hortxe, handik aldetio eta behatza moztetan da. Hala, feria eta pixkat, akorda honitzen, bilafranka, hauta, junda ba, eta gora izak. Zela, ardi ile mozteko, obegok, eta junda, eosita, karri jugaz gora izan horik. Eta nion hasi nintzen mozten dut, aitzezan nahi, hokin beste modu bat, hokin beste facilitatea hokin da, eta hortan da, nioni ardi ile mozten da. Bolaraten bestek ile moztekin nahi ez, nionek bai nahi, alaxe, nionek bai nahi zua afizioa, gora izan horikin da. Batek esan zian hor goiko batek. Luis, hartalde asko izan amontatzen, iruma eta irten beharren izan zea, ardikin. Ardik egin, pixkaka nire bat. Hortia, haie, ahalde baten, hor mendi hori ikusiz, osaba, gainea eman joan. Hemen behego atxezengo, osaba batek. Eta horti mendiatan, antzumendia behin egun benean, eta hortia utzata. Batzuk hasten jutzen, da hatxi batzuk, eta atzea beti gure utzi, da marmiten esnea ondarra hartu, da handi honea etxea, ia urdu bete paseako bideen. Uste paren bate ozta izan, pasa honetu honda, ia, nia haude bili eta, dana arantzen mendin, zehola, txabola bat utzik, kontura honitzen. Eta, ala, jabe esan, eta arke, bai, eta tila euskate berritu bat emaneo, zerbait egin da, eta abertzereo egin behar nio, iskuta tile oitzen baldin baek, aina, eta hola xasintzen aurruna. Eta berritu bat hasi, eta hemen urte batzuk ja banetu hon, urtean nasteako, da, 72 da, txabolan pasaiz. Hor, 6 bat hilabete ingurue. Mai, azaro, lehozta, hola. Ne gazte esasoian da peskata, hasi nintzen, han guztorago. Udaberri etorri honea, eta udaberri etorri zai, atzean mendia jutuko.
ea bizi izan dudan bezala, nahi alde batek gustatu egingo litzaiake egintzen dio, kriston libertadea daude, ezta? Baina iruditzat imposible da. Zere azkenen bizimodu horti atea behar baldin baduzu, mendin baldin bazare askotan ardiekin, beheko lanak ezin ditu egin, beheko lanak belarrak eta dudan egin behar izaten dien neguako, eta hori ez da, emateo mendinan hartzai honetan hortio bakarrik bizi behar baldin baduzu eta guzu, ez baldin baduzu beste sustentoi, nahiz eta baserriti bizi, beste lan batzuk behartu behar eta orduan iruditzat zaila dela olako bizimodu ematea. Txabola, ate xarra, kerrak hautzut egin zintzala, eta barru ez da, behorren bate sartute ondoko arrastoar bat zeon, kaka paleak gintatzen haitxo nintzen, eta hola, geldizion, txabole, eta hola, eta hola, asintzen bat pixka bat, da aurrera jakinon hartzaiege, txilarrea hartzaiege, txilarreekin loleku hartzen bentzuela, txilarrea bitu, azpi jarri, eta haren gainen mantan batzu botata, loitzen hartzaiek, hola, egiten bentzuela. Berritu bat eman behar nioela pentsau nuen. Berritu bat eman horretango batek lagunte holoko lanetan ibiltzen bat zeon, nare izan da etorreia txaula honei, hola, berritu bat eman nioen alboti barru edan azarpeatu, eta tximinik etzeuken, paiten txulo bat bakarrik kanpora, tximinik koskor bat jarri, eta maiek, eta beste apatxiki batzuk, eta berritu, eta hor batzuk egin da, hola hasi nintzen. Esan deana, hortia orduan arrazkeo, gaztategi etikore, oso holoko estalpititie bat zeon ez erraiteik da. Gure txapela esku egintzela ero izan, da berriz, neonek eta beste ataungo eta bion artean, nana, puskata bat berri erantzuk ginen txabolei. Hemen, hau dana, hemen, holoko estalpititie zeuden, harri losa gainen harri, eta gure hori atea zalta, bultzein da porra, harri mordazkia da. Nik izan pentsan noa, beste puskata, gazta jaio, leku pixka gehitxu izateko, hau puskata hau, da hau gure antxu ginen. Gaztaiek baina, jara lizun du, apade. Mira, kostumbre hau duk, etzan da hartzen zat. Eta txakurrek laguntasun audeetzen ziren egin. Hemen ardeek hor goien. Eta neon ikun be, txistu egin, fuiu. Eta txistu egin, atandara abistu esaten die, eta ez da poliki ezatean abistu da behatzak hauden sartuta, sekurako txistu egin, fuiu, eta hola eta txakurrek beti hutsa gora, eta batzutan gore joa xamarra eusintzen, oksein, oitzi, bia dut, ardi gonea jarri. Zare guardiere txabola ondon data ardi itan, eta geho txabolan guardiako laguntasun, abdi, bilatzen nik txakurri behin, mira abdi hartzen zen egin, txakurri behin. Gauen bertze guardie, nor zen horoko bitxo, zerbait barrantatzen badu ere, hemen txabolan, nola eta barrantatzen, otsa, saunkak eta. Beti izten da rrata, horkotan basauntze. Kusi horretuko tani zen da, honek kusten, honek txakurrek eta usti hori kusteko etzala, korritzen gorto esaten nien horiteko,
Txakurrek nahi ardi zaintzeko eta diferentzia handia eitzen die. Txakurro ardi jan eitzen duena, ardi jan eitzen duena. Eta baina txakurrek berez behar da txakur razak, arratoi txakur pinto txiki hori egitek argitu da. Ez horik azai, eingo. Bat ere, zilebrek egin eitea bakarrik. Baina beste hologo ardik txakur, txako afizio edo txakur klase honek, erreza behak ustentzate. Ardi behar du egertu da, nik oain lehen bezala, gaztetan bezala, zenaiz gauza, oain txakurre iakusteko eta txakurre eguneroio sarri behintzet, beti ardi ondoan ibali behar da bate, da itzain dena agurneko txakurko gaztea batzu iakusten arkumea, harrapa hu, eta atzete txakurre hotza egin da, arkumei usaik eta balita, Aguna aseran eakusten, asume eta ardi harrapa hu, ardi antzu dolgo iztuan, atzetik eta hola, celebrea hola egin aldatu eta hola moitzen di, batzuetan, da hola xeba. Eta ben horia, toaz, lida, men, nea, toaz, men, nintze, terribil, men, nea, toaz. Bena, hola, egon galdi. Hala. Hei! Zer dau? Zai, berri hemen. Zer moz, Bai, da? hemen oine. Launek. Babesetik atea eta. Polimen. Ardi, hola, eak eta lehen txitxarrie, eta hartzaien otsa, diario hartzai bat baldin bai ardiekin, oso gogoko ditu, gure zautzen du, txistu otsa dela, otsain, hori, eta beste atzuk jende berri duten bat, ies igualein da. Hola, eta gero berriz ize ardi, hori, idatzi jain da hartzazozkianek, ardiet, antzinatio, hemen bizi hemen dela, Euskal Herriin. Lagun artea gehien bat gustatzen zaio. Baita udaberrian mendi gailurrera iristen ere. Eta udazkenean behera. Gaztaina, eskur, pentsu eta horrelakoak gogoko ditu. Baita ardie ondatzeraino jan ere. Nola Jesu edan, urten behin hilia moztu, eta behin mozteke badola behelana, eta bataz beste 2 kilo lau bat latxa erratzeko. Ardi horre ekendu lehikela, eta hola, eta hilia barriz, koltso hoi egiteko, eta manta eta galtzerdi egiteko horretare, baita hola balio izela. Lehen, eta oin, ezain beste baino eta. 5 hilabeteko erraieldi edo, 5 hilabetekoa, bai, eta arkumea 10-12 kiloetan nahikoa da, jaki osasungarrie eta gozoa jateko. Ardi izenare ona da, izeneare ona du. Gaztaia eta mamitza horrelako gehitiko. Negundo lanik txarrena kaso egiten, negun kaso egiten da. Umeitiaren negunean, oin eleukaduren bidez, zerbait pixkat alda hoen die, baina usten behin da negun askumeare. Eta umeitietan da komerik eta askoan artean, zate joen nobedare, horko ze batzuk burue, eta bibeso gatze igual, ikusten hau, batek beso aurrea, eta burue atzea, eta beste bibeso gatzea eta burue bakarrik, eta beso gatzeare eta horiek lanak txarrak ematen zuzentzen da.
besteako itxu, ardi itxure. Euze, hemen ondio. Gutxira jau, gaztaietik. Esnea bitu, haunea, da 6 litro ardin esnea behar do, kilo egurgo gaztaietiko. Eta esnea templatue behar do. Epela, ez hotza eta ez beroa. Hotza hakinak atzagi emaizu da, zindu hartu. Eta bero emaizu da, arekin ezin. Esnea epel tamainoa esaten du, eta ez da 2 gradu, hola, eta gatzagi eman, ardin esnei, gatzagi askumen eta kuratu, da trapu baten barruan. Osa, estutu eta zumue bota, esnei. Malatza esaten dugu, arekin nahaztu, eta ordu laurden batetik 20 minutu ondo kuajadea ona asentatzeko 20 minutu behar zitxuru, baina 10 minutu urte aurrea belez hasten da gortzen. Hola, eta geho berriz geho malatxakin dana gortuta geltzen da matoi esne hori, eta berriz malatxakin dana atzean nahaztu egin behar du. Ia esnea modun, lehengo modun bezala, oso espaino, hola, eta malatxeen dolgo arroz puskata bezala gehitu usta eta ala, dana jarria, pixkaten utzi, eta belaxe eskukin, nire bastarrati hartzen dut, bastarrati polipolipik eskukin, beti estutzea, geldi, kolpen estutuzu eta borratatzea gorritatzen da, matoia baino. Geldi, handi hemendi, suabe, beti estutzea. Ondi, zepsia geitzu estutu da. Gazude apartau, mea, urdinka, mea, eta matoia esaten dugu, gaztaietiko mami hori dana pixkaka, templeen baldin bado, dana biltzen da. Dana juntatzen danean, eskuokin hartu puskatea, da sumitzela. Sumitze esaten dugu, gaztaia sartzen den horrei, da auto sartu. Gure nik eskuokin estutu, txurroi eta gertau ez dakion, haundana estutuz, hartu. Eta gero organdi esaten dien trapu horko fin batean, arekin bitu. Trapue sekoa nahi hau organdi trapuetikoa. Mene txuruok deitu naztela, baina ez da horretio. Biltzeko trapu sekoakin. Skorro zerreza biltzen. Arekin gaite bueltan azala, bestela puskatak eta ontzin albotik eta izten egiten dio, eta trapu geusten dio. Azala piskaten jarten. Eta hola, geho egin da alako eta gauen, kompozitero guain egin, da bihar goize hartzen gauen aleuki, prentsan, harri, ontzin. Istutu betamainan da, ala. Dio goizen eta da gatzude hartura enbertzaio. Da holgo ontzi baten harri, litro mordoskat, eta beste gatz kilo pareo bat gutxinez bai gatza bota, da ia sortzia teunen, adekin euki, sumitzetio, gaztaia trapuek kendu, eta da gazudetan eune, kompozioroko gaur iluntzan sartzen dena, bihar goizen, etara. Eta bitxarte, eta goizen egin dakoa, jarretxekoa, iluntzan, eta hor batzuk denen baduzu. Gaztaia
egunero beti buelta gole, neo hola da, Betela alde hartzen da biune da, pixkaka dana zabaldu. Da, egunero, buelte eman. Goizen, deiontza, berritan mehintza puskate. Eta hola, lehengo era, hola. Gaztaian merke aldago idia zabal hortan, prezio baju hori beti gerokotan. Baina han ere hartzaiak ez zebiltzak lotan, asko pagatu behar onagatekotan. Gaiatzen holko oain dedan zenetan egoten di, hori asko nege. Pollo, fideo, semen, holko botila goteko lehen aukartxan gau jame dauket, potaje egiteko. Jo bain beste lehenago baino jogur eta holko gauza zeoteko gehiago. Gau bitxua, espadine. Betetzen dira, eta hemen lantalde bat gogotxu aritu da, berezia egiteko, eta biharko manejatzen nahi, aipatu bezala, ohikoa izango da, bildu badu, orain gehiago ez, hartuta, aurten jaiak, bihar lan eguna da. Bakarri naunen horko hartza kontu eta launekin, personaekin gotela, asko animatzen dau. Radio, bai? Transistorea ordu uste argitu zila. Eta nik eta oksa, haitzintzen, urrutiko oksak eta haitzintzun aparatoma mentxore da. Sukianea junda. Eosire transistori hori, gainetin arruzko zorroekin, albo zorroa bezala, ibizintzen bat, eta honea janak eosi, eta ratioar eosi ba, eta astokin, dekaren orduan honea. Hemen hasi berri samarra zen, da astokin. Da, aston gainean, baretorren, nik transistorea berri eta proi nahi ba, eta aston gainean, baretorren, sestokin da janakak saskitzen da jarria. Eta baretorren da, transistori hori piztu dut, eta ahunete bakizu ondo markau eta oksetatzen, astua, taka, hankea lepo puskaten ezin behera, eroita aurre bota, eta astua aurreak horrean da lokatzea zean orduan ez zuen kamino egite bidein da, lokatzetan transistori muturre sartu, eta ala astua arra gehiago zanatzea, eta behitu nion da narru, eta eskukin justit hartan gaberi handi egin behar, baina hori ere pasautan hau. Telebizio portatil horrekin, horrekin epurreba egin den hau, da txulo honetan, ondo zeiten. Hala, telebizio portatil hori hositek harri honeta, hemen da, jarri onda, kantante, zebat, eskuntzora, gehiago, dena, eta hala, esan ezin nola ondeko ze. Ez du pruebe jalboa zon puntuen ondo kableekin hartzeko, direzio hartzeko, eta hala,
Eta astoak egin hartzen izan dena da, telebizio hori iluntzan. Ia, oin udagara jauzen da, amarrak, ja, bilatzik horretetan amarreta, astoan hartu telebizioa, ez da, zesto horri, eta kargagarri, bateri zarzian, bateri eta berdintzko, beste harrikozko jarri, albon, da horrea, antzen bendi horrea eta hor jarri non piztuta, eta piztu non, elbiik belaxe, kristalea, elbi pitxilotak eta elbietek zalen da, hor poliki, bastante, handikalde hori iten da. Hemene txulu opasaut hor gorazio behar do. Da, esan zego, kablea hilara baharri barko, neguna zebene otia, eta neguna kablea eta hilarea, molesti hori danet, utzin barko diet, utzi. Telefono mobil hori hartu, emantze utzi zian, sukiak, utzi zian, hemen da, bueno, eta ondo zeiteko, hori iru lau gauza marka hoa edo. Eta gono gaina, bienvenidos, eta izer, eta daitzere bilu irutento, marka hoa edo, ondo zeiteko zentian. Hala tornitzen da, ez zinarekin je, bienvenidos, lehitzen da handiatzako duz. Hor bai, hor bideen gain urta ez da, hemen bai. Hemen horregi osaten dio, egi urta, horreak unezkeo berri, hor eskutio. Marka horretuko, isku astintzen dola, tiaren jara hartzen dor. Hor, begio, hemen txabola handitzen egin, atzen treaunion duere. Paitia berritzea nola torzan, eta nola etxunen berritzen. Da, hemen arrebak emateko, amaurkina txiki bat neuken, hemen nunbait. Eta bueno, horrentzako lekuen behar diau, horrentzako lekue. Eta porlanak egin zanen, etxeen formea egin, hori estali formea. Eta ikarri zian, deko urtxikio, honek egin nion, kutxio egin. Gora behidatzen, egon da berrito. Maujo. Ai. Solo txiki bada. Ba, holaxe. Ba. No. Jo. Bueno, zastek. Ei. Atxur txikik. Txikik. Auzoa. Zara. Eta zaharraz, bete eta hauganik hau. Haure, olioa hola sartu, eta mitxeekin, hola. Hemen ezema igur, eta hau beste bat klasio bat dupa, behieneko. Hemen asko azalduko die. Ulear hemen da, honik hor maien da, gaine jarri zabaldu da. Eba, atzeko da. Azalduko ure, kostako zabilatzea baino. Hau arantzko hemen bertsoak eta aita lasa. Arantzazuko preien histori, ardiantzu, ume gehi ez donan bertsoak eta
asko da, Torri berri hemen, honea torritek erso onduen edola, bakardare zeu sentitzen hon puskat. Ni hone bakarrik baino. Oen geroz gutxigo, eta jaia atxaldatzen da aurrera Euskalde horta. Ardik hori iruma eta handikalde hortatik baltzuen, arten honea pasau eta jaie, eta aiba, jende pilu hona eta hemen prestaleku hontan. Da, eta horako hotza bolara atan da, eta, gero, behixo, humiz alde hortak etorritzen da, soinun hotza, da beti horako erabatea, horako musikan aldau gutxi, hori sentitzen hon. Gero beste, handik beste gilera, urrengo jaien batzut eta honea, torri ginen, honea torri da, honea torri da, neska, ordu gonak da ibizitzen, prakai beta, eta zanko, dana, hautsuekin, betzu, eta dantza, betzu, da. Hemen zera, ude, barrua, ude hori horrek. Atxalde Luis. Difentzie, Zemuz. Difentzie, Difentzi udeekin, bai. Beno, astantzea, orduan, ez da jo, zarratik ja, urrutik ja, fondoa. Oso zaharrago. Fondoz. Ezartzaiek eban Onak, zaharrago. zuare, fondo zaharra. Gu beti zaharrak. Otzuen aurrukotatik jata, astantzea. Etiko, gaina astaldeak eta bizkai da. Bizkai da, bai. Lauen juten, da lau etortzen. Zortzien gudeetan. Lauen, Bai, lauen. bai. Korrikan askoen da gaina, Korrikan, Sasoiare, bai, baino beata. Korrikan, egoa lehen jose gaina. Korrikan Ardi askoen. izadien nekatzen. Ardi gaztien nekatzen. Hola, gehituz. Jana mazko pixkat biden, ardi ondo bitzen die. Bide aresta handitzen bendio. Bai. Ardi ondo bitzen die. Ez. Artzaiek okerrago. Ez, ardi, behiola jarrizkio, Bai. Kuteko jartzen da, Bai. Behin bidean jarrizkio. Dumba hondi jarrizkoak aprontoten die, bueno. abitzeko. Hori bai. Negu harine pasa, Bai, negu harine eta hemen belarrik etzelako egoten. Zeati, bai, belarrik eta. Bagizue, Negu harine izalen zenbat jartzai izango ziren orduan, pasatzean da. zenbat jartzai izalen, erritxiki hortan. Donbiko tarroke, bai, goiburu tarroke. Bai, 206 hola mentzien. Jo. Na, pentsau. 206 gaina ez da. Bai, izalgo errin, bai. Da guain zenbat jango ba. Ataugo, bai. Ez nienik, dosto josatzen ziren, gure euretan da, bizkain izan detxea. Honea torri udaberrein, da ardi jasko gauze ez, da hor bertan etxeko altarreta. Guemuko, bai. Guemuko hartzaintza bakizu euniko bena noizetan zan. Bizka jonea etortzeko abierea. Ura esaten da hobena. Domingo honeko horik. Bai, domingo honeko hoke bai. Aztaie. Katikan egoten ziren. Da gu fruni zen. Txikantz. Bai. Gertu dare, bi gertu dare. Bai. Eta artikan, aztegin jo, kampo honio nola eutzen zen. Artegin lo, eta goizen larrea. Artegie, bai, Artegi, bai. Eta azpigarritza, bai. gargo, lasto, zaburrei. Bai, honegi ez alditzen. Danezi. Artalastoare igual da. Artalastoare, bai. Zehonen, zehona. Da asko bai, bai. Baita. Gozea, alde batetik ja azpitxearra bestetik. Artalastoare, aldeat ez da ederra, Unatzutan gogo, eta beste txirikzu batzutan. Baina batez okerragoa da. Bai, lehen egunen juten ginen, antzuola nio. Lehen egunen. Bigarrenen, elge eta pasauta gehitzen ginen. Bigarren egunen. Hirugarrenen, ez tezu jakingo nundan Moniketa. Durango pasauta, egongo die 10 kilometro igual baino. Aurrea jundak ego mendie da, goien. Bai, Moniketa. Han egotzen ginen. Ia laugarrenen juten ginen, berta. Ez da, ni lehazpizia boktia hurra begina zion. Zena haitu bakarri jende. Eta larrea, belarra. Ola, enbengo morun, aldago larrea. Bai, igualzu, bilar, igualzu. Baso, latzo. Han egoten da, belarra ona, txarra eta daneti. Oain beste poltsikoko hori behar, ona eosteko.
hori da. Bai, poltsikoko hori behar, bai. Beste aldi hartzalde handik, Bai, jaten, jaten asko behar da hori neurrien izatzen, neurrien hori. Bai. Ze, diru, potxko katu ezin da. Katu ezin da. Albazorro baten. Ies egiten zuen. Negua pasko, ean barko zonduen. Bai. Albazorroa Bai, beten. bai. Egongo zan, albazorroa bete diru. Negua paskoa. Hola, baleo. Bai, Bizkai da, junen goitek, etorri egin berdik. Jundako etortzea behar bintzet. Atzea etorri egin berdik. Da, zerbaitia dio, falta izan ez geho. Artzai lan asko zetna. Artzai ondo, umeek eta etxen nahi dien hementzet, gauen artzaiek bi aldiz aiki beharra dago. Gauen bi aldiz aiki beharra dago. Gaue bai. Gutxinez. Deilutan igual. Goiztarra atzea hona da. Bestela arkuman bat kitxo indala. Kitxo, bai. Dan zaindu da behar. Ni furautan hau ni bagitxori. Bi aldiz gutxinez. Haiki behar dago gauen. Eroi bai betzet ibili, Hau zeban, zarra. Hau da lehen batea. Amaika. No, segundo. Eta, lixundu batzatzen da, ale. Oso ondo. Ale, egin behar mendu za. Baina, bideoa, kutsillokin, da. Azalak txakurrere, banik, oto jata jona. Erabatkoa, sekoa, eta da hau, Aperi. Netzako taldezu? Bueno. Eskerrik asko. Hemen gaur barru jendea, kapo jendea. Hemen bola eta eunetan. Ino ginitzik egin be. Zeinek erakutsi dizu galtzerdik iten? Galtzerdik iten, gure aitzonak pixka bat erakutsi zian, harek bat horra afizio pixka bat. Udaitzen batean, baina gehixogotan, horra eta honen larreak eta udaitzenen, ardik ibitzko pixka batean da, hilabete pare baten, eta bertan egoten itzen gauen ardikin da, eta antzen bi lagun, horoko galtzerdik egin zinak, da hau ziren handixe ikesi, eta ala ikesi, eta hogeita bat, bi ustengu samar horitan hasi nintzen, da ordutik ikestekoa da, ikasi nahi aldezu zuek ala? Bai. Bai, Bueno, ba. Baina ez aurrunuk egunen ikasiko. Baina saio guzkio eta gogo hartu, zeo zaiten dek. Hemen sartu, eta behatzaken, hau ari haue, hau ardin, ardi bakzen, hori izan da zuek, ikustazat eta. Ardin nirekin. Hola, eta gilio ari iztetzen zaio, gora itxe ginen baita, motxa usten dute gero pixka uste beten, horrelako gilio jartzaia hundi, gilio bai, eta ardik batzuk beltzarreka eta oso gorra eta hori usten du, eta gilea ardi aparta hoiten dienek ebai, eta txurie, garbie nundi dauken behitu, eta gile txuria eta tio eskuta batzu banakaminek aparta hau, ardi gilei, geudeekin garbitu udetan, da beroakin errexego, baina beste egezen, hotzaakin aizen ez ne, ondo segazten bitu, eta sartu poltsan da. Gero, hili hori kardak esaten diegu, horoko gauza bat ezen da lanbarrea, bolodana urtzak asko dituna, eta handi horoko asko gehiagi txarra da, zinda onduen, be horoko tamatxo bat behar do, da ure hartut eskukin kardan hartzeak arroen da lasa egin da garri, eta bi karda izaten di, bat hautza behi dute beste honea, eta han jarri txarekin. Puskaten nahi tuta, rat, etara eta buelta hauta berrize,
eta dana hola behitu dana, ia xare jartzen denen ba. Ras hola egin dut, karda egin da. Eta bituta. Berrize berrie, ia moluzke hartut, denbora asko pasatzen da. Baina, eta gero, ariei, hola, egur bat izaten da, mahatilia esaten diona, kakoa gora dola, eta han, eskugin tire inez, ilea. Be tamaina, samarrean, eta tire, da biurrei, dana bihurtu egiten da, maratile gerain, da eta ez zaio behatzen biurre aurrea pasten zai utzi behar. Ez zai utzi behar. Zertio bestela dana lotu egiten da eta ezin ezeren. Be tamaina berrize lasau ez da. Hola, mordua egiten daneen, askau da eskubide erainez bihurtzen da, dana hau egiten zaio asko ondo honek bola honetan alda duke, ondo lasau bahen dana bihurtu egiten da. Ardik eta arkumak egiten ditue, eta batzu gozo banaka batzu, beltzak egiten ditu arkumak. Eta arkumak eta azitzko handik ardik egiten dinen, utzizkeo, ahi elie baitzen diegu, eta hau ezela egin. Eta arie beltza irtetzen da. Etorri eta zuondon galtzerdi, holoko kozinak egiten batzuk, eta lehena ardik, horre guztien zen artegi, da ontsu ungoitko asko baldin batzaileak onda batzuta behitu. Negun duen horiek lana puska gehien txonna da. Holoko bi puskatan artegien barrun gauen egitzeko, bi puskatan jartzen ditu. Arkumadunek hemen hor kanpotik beste estali bat eta umein beheko hautza aparta, eta gunetio zaila ematen du, baina iunero beti bakutzen bereko aparta oskio, ia jartzen di, ian lekura apartatzen dira hola, eta gauen da batzutan behituz bat da, arkuma egiten dio, hau hori eta hola hemen, iuntzat, kanpoan ibili, lehen egiten hon, kanpoan hartzai bilian zatorita, sue jarrita bustik eta iskuk eta dena suminduta, ostuta, eta hemen su ondo atorita puskatzen behotuta goza eta hola negue, hemen. Bainaz, hor omaizar bat, hor jana jarri, hor merinda pasan neon egin, da geho hor gora besteo eta apaitiko eta batzutere apaitia eta. Eurek neba, asizien, aspaldik jo, arbola zain batzu eta tio eta zainek asko zeuzkera, hola xelebre batzu eta tita. Holako gurutza fiureko, zakinda, uso fiurea zalata, bastante mokoa eta uso holako egazti antzekoa, ere bai, eta zea jarri nion. Pake uso, izena, tinte zeak, alambreak horitu, eta alambrea erre, alambre punteak horitu, eta arekin, letra marka eta jarri, eta pake uso eta izena jarri, eta udanen ditut, egurrek hok, honeko hok, modelo, berri, asma aurruneko aldi, sekula egin be, aurruneko aldi, sekula egin be, eta alde. Hau neseba, emakuman batei, olaurriko batei, ematko eida dauke dau. Eta hau,
zapatilla fiderea. Zorionak. Hankak eta behatxak. Puntak eta hau kaikue hurre. 2008koa. Pago zenbat urten goitune, mendien lehenago. Pagoa hemen adarra bai, da zahartu, da suetiko. Botata lurrea, botata zen arbolea. Tare kendu nion izerre, nibatxan eaten. Honekin da eskulekue, eusko mokoa eta erre unaken, garbitxo, kusio dana. Azalak kendu, eta garbitxo eta hola, hau suga fiorea. Maitxkie, noizen dugu dine fetxa jarrita. Lehenik hau, 1994. Hartzen egetxuk eta berri behar du hemen. Atzai berrik. Berri, bai, hoxe berrik. Ni berzien hor beti bat da, nio aldapa hortan da. Ibiltzen daikia hutxenok hemen edeskuda iristen motorko hartu bikaine. Zure hausitzen ekulo, zumora agun. Eta berroi etxeen duar pasau. Eta oin atzak behio, eta baukuzu. Animatzen txabolan bakarrik egoteko. Daik proa borko behitze bat pixka bat jaba. Ni mentsi hutxut eta ulizin eta atzotorri jabintzet. Tira. Ba, miresteko da ez, hemen be bakar da daien hementxe moldatzea eta hementxe guztua aukendu ezkeo bere zerutxik ila zeo zerrengatik esate jo. Honek, bai. Da. Politia gustatu behar du, gauza dien bezala. Hau gustatetza jona ez, ekarri honea uda guztia pasatzea ez du etxikota. Hartzantza ardi esuntu eta norbeak garatuz, urtien arabera garatuz jutea honeke. Hemen hamen hasi zenien 17-16 urtekin, ez zuen oainaineko nozitzuk izango ardikin, baina beti ikasten jutea. Eta erabat oikin dabilena gareta gehiago baina. Gustatzen bali mazaizu, azkenian bizietu jezea eta erakarri jezea jo, eta azkenian helatzea oain bezala oain ardik etxien ez dazkau. Etxien dazkau nian, egunero hor dauzkatzu eta horren mendien dauzkatzu, baina mendia botatzetxu zuenean, Dios, gaurrena junda juteko gau da, urrun gau nian juteko gau da. Hok berriz erabat hemen daude eta hoik erabat hemen ingurun dauzke, baina gu bezalagoa beti egi ikusi nahi eta nola dabiltzan, beti izatea ba zerbait eta artila gauza gustatu ezkeo, gauza guztia da bezala, beste zenbaiti eiza igual gustatuko zaio eta hoik gustatzen bale mazaizu horre lotu itxeu. Etorkizuna gauza guztia bezala, eta baserri asuntua bezala. Geota zailago eta geota beltzago, beti sofrituen gora berangatik, bateko kostu diela, besteko salmenta urrixeguak, gauza beltza da, baina. Galduko hanik eta gutxi esaten hartzantza beti seiko. Beste hartzantza klasea da, hau galtzeiko, hau azkeneko honek indun hartzantza klasia, galtzeikoa. Hau da azkenekotako hondik bakarren batu beste gehatuko, baina honek indun hartzantza klasia galtzeikoa. Iru eta bi da. Pasak jut, terno gala da, dana batea patzen. Hola eta. Bai. Segi aldan artean? Aurrezta, guetxotan zepetxauko duen nik usten dionen.